Sestauko altzairu lantegiaren itxiera dela eta behin eta berriz esan da prentzan, gertatu garen funtseskoa arrazoia Txinatik martxan jarri zan dumping estrategia zegoela. Dumping estrategia horren ondorioz, esaten zen, salneurrien tarteak, hemengo altzairu eta Txinako altzairuaren artean, 20, 30 kokatzen zen. Eta horren ondorioz ezinezkoa zen gure enpresentzat leian aritzea Txinako enpresekin. Hori dela eta, badakizuenez, prozedura bat martxan jarri da Europar batzordean, balizko dumping estrategia horreri aurre egiteko asmoarekin. Baina, asteak aurrera joan eskero, konturatu gara, arazoa ez zegoela bakarrik dumpingen kokatuta. Dumpingetik aparte, ikusi dugu, behin eta berriz hasi gara aipatzen energia politikan eta energia kosten aldetik gure enpresek dituzten arazoak, batez be energiaren erabileran intensiboak diren enpresa hauek. Eta azken egunetan hasi da bai aipatzen karbonoen aldetik enpresa hauek dituzten kosteak. Hau da, aldaketa klimatikori aurre egiteko asmoarekin, Europan batez be, Europan oroar, horrelako enpresei jarri zaizkien kosteak karbono isuriketak murrizteko asmoarekin. Hortik aparte, kontutan hartzen badugu, jakin badakigula, beste kosteen aldetik, batez be, nahi baduzue, lan kosteen aldetik, Txina eta gure artean dauden tarteak, zer gertatzen da? Konturatzen gara, ziurazki, 20-30 horren barne, kontzeptu oso desberdinak daude, eta ez dagoela bat ere argi, zen punturaino dumping egonezkero, zen punturaino dumping horren egainak garrantzitsua den, kopuru orokorro horren barne. Hau da, bestaletik ikusita, Europar batzordean irekitzen ari den prozedura aurrera joan eskero eta aurkitu eskero benetan dumping estrategia badagola Txinako enpresen aldetik, kontua da noraino ailegatzen da dumping horren eragina. Demagun salneurrien 5%, 10% altzen dela. Dumping horreri edo dumping estrategia hori nolabait neutralizatzeko neurriak hartzen badira be, gure enpresen egoera merkatuan jarraituko dauela gutxi gora bera azken notan izan den moduan izaten. Eta sakoneko arazoak ez direla bide horretatik konponduko.